txarra eta ona, existitzen dila eta mundu honetan daudela. Bai, eta gero azkenik gaina interpretazio kontua da, gure gizarte honetan txarra gauza da eta ona beste bat, eta jotentza Asiako beste gizarte bat, eta agian ez da gauza, agian bile txarra dia, edo agian bileko ona dia. Zer da, nik barruko lanketatik ateko nukena, netzat interesgarria da, ispiluk kontu neukitzen bat jugu, ispiluk zan edu nik nire realidadin ikusten dudan hori ni naiz, hori da ispilua, dena ona da ikasteko aukera. Ikusten bau, nire realien persona zoragarri pila daudela, segi hola, ze hoi erakartzen egina. Ikusten bau, kapullo pila bat daudela, pues agian jaba da denbora, haietu da garaia, buelta mateko. Orduan, persona zoragarriak on bezala hartzen junak, eta persona kapullo denak txar bezala hartzen zuna, pues batetik agian ikasineko, bestetik ez, ez dakit, ispilu bezala kuste una. Ikusten bau, persona desagradable pila daudela ingurun, netzat garbito, edo zu desagradable baza, edo zuketzu onartu desagradable izatiare gizakian eskubidea dela, zete batzutan nekatu gaude, eta pazintzi gutxi ukitzen dugu, dena zer gaude, saltok eta pozik, zu izan zaitezke zoriontxua eta aserreon, bai, ze gauza, esken batu zoriontxua dela, txokolate tableta bat ezin dena moitu, nola, bitu. Aserre bizitzakin o aserre zurekin... Zu normalki aserre zukin zaude, beste horrekin du horren aurrin etzulako zure ustez eman bertzen erantzun eman, naiz erantzun eman bestik ez dulako reakzionatu zuen izun bezala, normalki zure barruko kontu dia. Bitu, alazne, momentu batin, begiak itxita, Ni ez dakit begiak itxika. Gaina entzule guzia sinistuko dute begiak itxik zura. Beti izten jut. Bitu, galdetuzkio alazne, ongi zaude, 0tik 10 zenbat intzaude ongi, eta zu erabat leiala baza zure barruakin, erabat leiala, holako zeu zer da, jartzaun 7 ingurun zaudela, bale? 7 ingurun zaude, da, 7,1, 7,4, 6,9, 7,9, 7,5, 7,6, hola da, hori da zure egoera emozionala hori da, ez da, lainoa bezala, iparra eta egoa nola burrunka nahitzen dila, hoi hartzunen pastentzen gara bat, ez da ipasatzen den. Haien iparra sartzen da, eta egua bialikeu, eta iparra sartzen da, eta hor, lainua bera, aurrea, honea hola da bilen ontan. Hoi dago egoera emozionala, guola biziga izakiak. Ni zorion txunak, zorion txuia, bale, 10 dezimaletan, venga, zenbat jaz zorion txuta digu, gora, bera, osea, 7 horren ingurun, adibide hontan, gora, bera, orduan, zu zorion txu, noski izan zaitezke eta aserre hon, ez bazu onartzen aserretu zaitun detaietxe horrek zure zoriona ondatzia, zu zoriontsuza, bino aserre zaude. Pues hoi, kurasoi askotan gertatzen zaigu. Zu post-postikan zaude, gustua, ze hongin zen, eta semia kate bat egin torri da. Eta katia da bere barrabila hondik egiagatika. Zuk onartzen bazu suspenso horrek edo kate horrek zu jatia, lortu dezake, suspenso horrek ez du ezerrin, zuk matxakatu zure burua suspenso horrekin. Hoi daukera bat, eta bestia da, nesemik suspenditu du, ni saiatuko alduten guztian launtzen, beha ikustarazten, beha matxatu asentitu daiela, onartua dela, nahi suspenditu, gauza, emozionalki ekilibrioa mantentzen, bino saiatuko baitare, animatzen, aprobatzea. Bino zorion txusegita. Urrengo esaldi jaurko. Lasaitasunak oreka eta arintasuna ematen dizula. Zein da kontua, egunero meditatzen haste bandimada baten bat, ojala denak hastia, norratik egin nik itautena da, goizin ordu erdi, begiak itxita, isiltasun totalin meditatu. Reloju hartzaut, 30 minutu, lehenostik ariketa batzuk itetu, hori ez du kontatu, 2 ordu pasako dut. 30 minutu isiltasunin meditatu. Burua joten da toki guztita, ez joteko kandela piztuta, hor begiak erdiereki, kandela kusi, itxi, kandela imaginatu. Pixka despistatzen agazte gani, berriz, erdiereki, kandela kusi, itxi, kandela imaginatu. Hola ordu erdi. Eguerdia beste ordu erdi, eta gauez beste ordu erdi. Ta logutxi egin berbaldin bau, nik nahi hau izorratu, ta logutxi egin, baina ordu erdi hori ez du kentzen, ze gertatza ordu erdi hortan, zu itentza zentratu.
bi hemisferiuk batean jartzen dira. Esan nahi duna, bihotza eta zerebrua bihotzan menpe jarko balido zela. Benetan sentitzen zuen hortaz erabat konstienteza, eta orduan, horrek emate izu, zutik ez jarri berrare. A ber, urko otorrin altzu faltza da, ez? Koño, nio uzkiak esaldia bukatzen. Ez bazagiz esango uken. Da, bueno, nio urrena lasai honai, nik beste batin nahi itxean ningo jau, eta niko bituko, eta gaina egonak zai ik nahi duken arte. Lasai. Bino, lasai, zure, da laser bat bihurtuko bat zinak bezala. Laserra nahi dut, hartzen zuen erabakiak dia zuzenak, zutzat onak, besti kontu neukitzen juzenak. Bino hortan kapullo xamarra izan zaitezke, irakasle hona izan zaitezke. Bai, ze beste persona horri baldin bakizu muxumati arpeian lotxa ematen jola, eta baldin bakizu gaur lotxoi gainditzeko erando. Tak, muxumango jozu. Lotxa patxaraziko diozu, giosan, gaur zuktan ibakigu, zu prest zaudela lotxoi gainditzeko, animo. Eta eskertu ingo zaio. Percepzioa erabat aldatzen da. Beste realidad bat bihurtzen da. Orduan, lasaitasuna eta arintasuna ematen teua, ematen teu. Hau iten hastetenak ez duzten, ezin dutzi.